Kaixo, oraingo honetan bosta atazean egindakoa azalduko dizuet. Oraingo honetan aurreko atazean egindako eduki digitalaz abiatuz, adimen artifizialaren laguntzaz, nola personalizatuko genuken beste irakasle bati erakustea tokatzen zaigu. Baina horretarako gustuen araberako bi interes talde desberdin identifikatu beharko ditugu eta adimen artifizialeko erraminta bat erabiliz, sortutako eduki digitala bi interes talde horietara egokitu egin beharko dugu eta horretarako eduki digital berri bat sortuko dugu. Eta helburua beste irakasle bati adimen artifizialaren laguntzaz eduki digitala nola personalizatzea erakustea izango da. Horretarako bideo tutorial hau grabatzen ari naizelarik. Lehenik, gustuen arabera, bi ikastaldeak aukeratzeko inkesta bat egitea proposatuko diet ikasleei. Inkesta horretan galdera konkretu batzuek egongo dira eta erantzunaren arabera gai batekin edo beste batekin hasiko gara lanean. Nik egindakoa erabaki dut Google formaten bitartez egitea, Driven balima gaude eskubiko botoiarekin klikatuz, formulario de Google ematen balima diozu, zuzenean irikitzen da, eta nik ohea ala dutxan galdetegia aukeratu dut. Bertan, 3 galdera ipini ditut, eta galdera hauek lortzeko ChatGPT-ri lagundu diot. Galdera hauetan, zer nahiago duten ohea edo dutxan, eta ze enfoke daukan ohea edo dutxan, batean presio ultzerak saihestea, bestean erorketak saihestea izango litzateke, eta ikasleek aukeratutako erabakien arabera, sekzio batera edo beste sekziora eramango ditu formularioak. Hau da, lehendabiziko sekzioan zorionak zure erantzunen arabera bat taldean zaude, eta hemen ohearen aseoa egingo duzu, eta bigarrenean bi taldean zaude, eta dutxako higienea egingo duzularik. Oraingo honetan, ChatGPT-ri eskatu diot inkesta egiteko egin behar nuela eta mesedez galderak egitea, eta, egia da, laburbiltzeko testua pixkat lagundu behar izan diodala. Eta behin ja bi interes talde aukeratuta dauzkatela, orduan berriro infografia egin beharko genuke. Infografia aurreko bidean azaldu bezala pausu antzekoak pasa egin ditut, lehendabiziko gauza Canva programan sartu naiz, aurreko infografiaren kopia bat egin dut, eta kopia horretan ChatGPT-ri infografia dutxan egiteko eskatutako testua sartu diot. Eta horretarako, ikusten zuen bezala, oraingoan higienea dutxan, hemen testua, pronta jarri dut infografia higienea dutxan, erizaintza osagarrietako zikloko irakaslea naiz, aurrean bezala ikaslea pazienteren higienea dutxan egitea ikasi behar dute, eta infografia bat egiteko laguntza eskatu diot. Prontari saiatu naiz, alik eta zehaztasuna handienak ematen, eman diten lehendabiziko aukera pixkat luzea iruditu zait, eta laburbiltzeko esan diodanean, aukeratutako testua, aurretik esan bezala, infografian sartu egin dut. Irudiak lortzeko ere, aurreko infografian bezala, kraionen lortu ditut, kostatu zait pixkat irudiak aukeratzea, baina hau izan da bat, aurrekoan bezala, irudian download ematen baldin badiozu, zuzenean deskargatzen zaizkizu zure ordenagailura, eta baita ere ChatGPT-ri eskatu dizkiot irudiak, hemen dauden, bai, eta hori, eta ChatGPT-ke bai, bestelako irudiak eman dizkit. Saiatu naiz Pixabairekin bai, baina aurreko gunean bezala ez asmatu. Eta azkenik infografia berria egiten ari nintzenean, iruditu zait aukera polita ikasleei infografian material osagarrira zuzenean emateko aukera ematea. Eta horretarako pentsatuet kodigo QR bat txertatzea.
Horretarako lehendabiziko gauza egin detena izan da lehendabizi ChatGPT-ri komentatu oraingoan apuntak osatu egin nahi ditut ikasleek infografian duten materiala osatzeko eta amaieran errepaso galderak gehitzea nahiko nuke. Berak emandako proposamenarekin luzeagoa nahiko nukela komentatu diot eta errepaso galderak jarri dizkit. Orduan, Drivera joan naiz, pazientearen higienean sakontzen dokumentua, Word dokumentua, Google dokumentua oso erraza da aurrekoan bezala eskubiko botoi eta dokumentos Googleri eman da. Pazientearen higienean sakontzen dokumentua hor txertatu dut eta egin detena da PDF-era bilakatu. Ikusten duzue, ebaluazioa, segurtasuna, vale? Eta kasu praktikoak, ariketak. Eta egin detena da PDF-era bilatzeko artxibo descargar como PDF eta gero berriro igo dut nire Drivera eta hemen daukat pazientearen higienean sakontzen dokumentua. Eta orduan jo naiz QR kode kreatorrera eta hemen agertzen da gaur sortu duten kodea. Hemen egin detena da crear un código QR, esan diot PDF bat nahi nuela eta hemen egiten dena da aurretik sortutako dokumentu PDF dokumentua QR kode honetan txertatu egiten duzu, bai? Honea irristatzen duzu. Bestela, deskargatu dudanez, pazientearen higienean sakontzen, hor txertatzen dezunean, next ematen diozu, eta kodea sortzen zaizu. Eta kodea sortzen zaizunean, deskargarri ematen diozu, eta deskargarren nik JPG-en deskargatzea erabaki dut. Hemen ez da ikusten orain txikia daukatelako, baina onditu egingo dut. Deskargarri ematen diozu eta berriro kodea hemen igotzen zaizu. Kodea kopiatu, behin kodea daukazula, kopiar egiten duzu eta infografiara txertatzen barkatu. Eta infografian kanba barkatu eta hemen txertatu dut. Gero, amaieran artxibo deskargar infografia eta infografia ja hemen igoko dut ikusten nahi naiz ez daukatela eginda, así que aprobetxatuko dut artxibo deskargar eta Driveen hemen daukat, orduan joango naiz honea eta pazientearen higienea dutxan, Drivera arrastratzen soilik, Drivera eramaten duzu. Bueno, ikusten dezuenez, bigarren eduki digital honetan kode QR-a sartu dut zuzenean materialara modu errazago batean iristeko eta ariketak eta dena ja linkatuta izateko, eta guzti hau adibidez Classroomean sartu genezake, horrela hasieran higienearen gaia egitera goazenean, sarbidean pixkat aurre ezagutza txiki batzun azalpena emanaz, ondoren inkesta pasaz eta ja bi interes talde ezberdinen arabera, praktikak modu batean edo bestean hasiko genituzke. Egia da gero osatuko liratekela, izan ere, pazientearen higienearekin hasten direnak, gero ere beste modua izango lukete dutxarekin jarraitzeko eta aldrebes. Bueno, espero informazioa baliagarria izatea. Mila esker.